Bueno, oraingoan gertatu zait, aurreko bietan bezala, ez da erabaki pertsonala izan, zalantzarik gabe, nik neuk erabakitzen dute baiezkoa ere oseskoa, azken erabakia pertsonala delako, baina erabaki hauek izaten dira talde erabakiak. Bueno, militantziaren zati handi batek eskatu dit beste behinera aurkezteko, eta bueno, azkenengo arrazoi nik uste dut justifikatuena izango litzateke, uste dut 2009an etapa bat hasi genuela, eta etapa horri oraindik falta zaiola beste denboraldi bat bukatzeko. Etapa horrek behar du Eusko Alkartasunean papera EH Bilduren baitan finkatzea. Gaur egun, somatzen diren mehatxuetatik edo bildurretatik eta uste dut egiten diaten eskaera hori justifikatua dagoela, beraz horregaitik aurkeztu dut nire burua 3 aldiz. Guk 2009an egin genuen lehendabiziko hausnarketa, Miramarren azaroan aurkeztu genuena izan zen, gune soberanista baten sorrerako hausnarketa izan zen, eta apustu estrategikotzat hartu genuen ikusita abertzaletasunak eta abertzaletasun aurrerakoiak ze egoera zeukan unearetan. Gure konpromisoa, gure gauzak egiteko modua, gure lana, nik uste urte hauetan guztietan nabaritu dela, zer esanik, nik uste EH Bilduk gaur egun daukan ildo politikoa ere antz asko daukala historikoki Eusko Alkartasunak izan duenena, eta hori zalantzarik gabe, denen artean adostutako hildo bat izan da, baina Eusko Alkartasunan eredua ere hor dago. Etorkizunean, gure asmoa da, Eusko Alkartasuna tresna bada, EH Bildu beste tresna bada, eta gure asmoa da bai tresna bat eta bai bigarrena ere eraginkorrenak bihurtzea uste dugulako benetan herri honek aldaketa bat behar duela. Aldaketa bat ekonomikoan, sozialean eta aldaketa bat subirautza bidean ere. EH Bilduren irekiera modu logiko baten bizi izan dugu, bizitzen ari gara batzuk. 2011an lehendabiziko aldiz Bildu sortu zenean, orduan 4 alderdi politikoen argalar gero sartu zen, baina esan dezagun 2011an jada 4 alderdi politikoen arteko adostasunetik etorretako apustu politiko bat izan zela, eta aniztasuna islatzen zuena. Kultura politiko desberdinak, jatorri desberdinak, eta konpromiso bat, lehen esteko batzen gintuena eta desberdintasunak albora izteko. Legitimoak ero zilegiak izan arren. Horrek etapa baten baitan horrela garatu dugu EH Bildu, baina EH Bilduren apustua da eskenategi askoz anitzago bat eta askoz zabalago bat irekitzea. Eta urte hauetan, bai konturatu geana da, badagoela Euskal Gizartearen zati bat EH Bilduren proiektuarekin identifikatzen dena, baina ez daukela zertan alderdiekin nahi eta nahi ez identifikatu behar da. Onartzen ditu alderdiak, baina eragile bezala EH Bildu onartzen du. Beraz, nik uste dut alderdi politikok irakurketa egokia eginez, eskuzabaltasunez jokatu, eta pertsona horiei ere parte hartzeko aukera eman behar diegula. Parte hartzeko aukera beste edozein militantek izango lukeen aukera berdinarekin, edo maila berdinarekin, eskakizun eta bete behar berdinarekin. Modu transparente batean, eta nik uste dut ambizioz jokatuta, eta gure esparrua, gure helburua izango litzateke eskerreko esparru guztia betetzea, gure ganatzea eta irabaztea. Eta horrek zalantza batzuk ere sortze ditu, zalantzarik gabe Eusko Alkartasunen barruan, zen eta eskenategi berri bat sortzera goazen enean, etorkizuna ez dago itatizta. Eta incertidumbreak, beldurrak, mehatxuak ere bizi dira, guk uste dugu garantiak badaudela hori genditzeko, baina ez da denen artean konpartitua. Uste dugu denborak erakutsiko duela arrazoia dakagula.